Kaixo neskak, arratzaldeon, zemozeate? Esperoet, ondo dotia. Ni falta motatzizuet. Laizter ikusiko golakoan, segi kirolaiten, segi mugitzen, errenkoak iten, eta laizter ikusiko garanen. Aio! Haupak gaitxo ezagutzen diazu hilia moztuta. Eneko naiz. Bueno, nik ekartzen zuten erronkadare bai hilia moztia. Bueno, ez venga. Broma zan. Ekarriko deten erronkak da saskiratze erronka bat hirutan banatuta. Beste 3 erronka txikitan banatuta. Hortako biherdez duet. Komuneko papera eta honen tankerako saski bat. Bueno, leheneko erronka, hanketan olartuak papera eta sartzea. Bigarrena, hankien nola jarri eta sartzea. Bueno, eta azkena, azalena, hau, atzeak atxilenein, eta bertan sartzea, bai? Bueno, neskamutilak, lehenengo probatikan 5 sartu aldin berko ditugu, bigarrenetikan 3, eta azkenekoan batekin konformatzea, bale? Eta hiriana broma zau, baina, bueno, bat animatzea aldin bada, argazkia biali.
beste erronko batekin gatoz doain. Hau batzuntzako erosia izan daiteke, baina bueno, bazka bere zailtasunak ebai. Eta izangoa plantxa edo piramidean jartzea, eta kamisetak entzia, eta kamisetak enduta gero, berriz jartzea, bale? Ea zen moz jute zegoen. Adibide bezala, egin got, jarri posturan, bai? Tengo kamisetak endu. Bai, kamisetak endu, eta jarri, berriz. Ya está. Arratsaldeon, Arane futbol zelaitik. Gaurkoan, futbol txapetan jokatzen ikasiko dugu. Hortako lehendabizi, gure futbol zelaia beharko dugu. Kasu honetan, mai bat izango da, baina aldu izan lurrean jokatu edo beste nunbaitea nahi baduzu jolastu, libre. Ze behar dugu futbol zelaia sortzeko? Lehendabizi, bi porteri, ezta? Hemen bi adibide. Bat, esne kaja bat hartu, eta erditik moztuta, gero berriz, bi zatitan moztutzea, orduan izango dugun porteri bat, eta beste bat, edo, bigarren adibidea, gehiago landu nahi baldin badezue, izango litzake, adibidez, nik egin dut, marrubien kaja batekin egur zatitxoa moztu, eta gero, naranja sare bat jarri eta hau kolakin lotu dena. Hau izango litzake, bigarren aukera. Zer gehiago behar dugu? Txapa futbol txapetan jolasteko? Noski, balotea. Balotea izango da, garrantzu bat. Zela herrian jarriko dugu. Eta faltazegu garrantzitsuna. Jokalariak. Futbolean jolasten den bezala, bi talde izango ditugu hemen. Nola ez? Atezaina. Eta gero, espazioan arabera, zuek aukeratu zenbat jokalari. Nik adibidez, atezaina eta lau jokalari. Jarriko ditut. Beste taldean, berdin atezaina eta lau jokalari. Ikusten duzue, txapak diela. Txapak edo botellen tapak, bila balio dute. Eta txapak personalitzan du nahi baldin badituzue, horri bat hartu, zuen marrazki egin, hemen nik nire pertsonalizatu egin dut, moztu eta gero txapa barruan sartu. Orain, jokatzeko arauak. Hasteko, talde bakoitza bere sistema jarri eta hasiko gara. Txandakako jolasa izango da. Talde batek kolpatuko du eta gero besteak. Sake guztietan, bi kolpe izango ditu. Erdiko sakea, bandakoa, atekoa izan, bi kolpe. Bestela bat. Orduan, erdiko sakean ez, kolpe bat, eta bi egingo ditut. Orain beste taldea. Orain txanda, beste taldea. Beste joko egoera bat. Aurkariari gola sartzeko aukera ikusten baldin badugu, abisatu egin beharko diogu. Porteria botako dut. Orduan, bere atezaina jokoan sartuko da eta kokatu egingo du nahi duen lekuan. Jaurtitzera doanak, behatza jartzeko aukera du baloi ondoan norabidea emateko jaurtiketari. Ez du nahi, ez du jarriko. Eta orduan, jaurtiketari egingo du. Azken egoera, ateko sakea baldin bada, taldeak berregituratzeko aukera izango dugu. Orduan, bera jarriko dut nahi duen moduan, eta ateko sakea egingo du, esan bezala, bi jaurtiketa izango ditu sakea erako. Bat, eta bi. Eta jarraituko du jolazten. Hau izan da txapa futbola. Hemendik aurrea, zuek sortu nahi duzuen arauak eta eharki pasa, animo itxialdi jakin eta besarka bat.